Esango nuke AK hona etortzea izan zela nolabait esateko zedarri bat edo hito bat, jendia oso motibatua zegoen. Nik gogoratzen dut kriston gogoekin eta kriston ilusioa ikasteagatik. Adin desberdinetako jendea, eta claro, metodologia aktibo horiekin, ba, zen gozada hutsa. Hor nor nori nor makilekin eman honi, ez dakit zer eta badaki zer. Hori, eta gaina Iruñan egonda ere bai, nolabait ere, etortzeko gogoa ere bazen, bueno, bageneukan, ez, berez, hemengoak izan da, baina hori ere bazen parte bat, ez, ikastea, euskara ikastea. Euskaldunek Giroa polita zen, oso polita. Bai, oso garai berezia, motibagarria, militantea ere. Nire oroitzapen nagusiena bada hotza. Pentsa, gu egoten ginen, elizako bankutan eserita. Ez geneukan baldintza onak, bat ere, ez. Normalean udalek utzitako, halako gelda galdu batean biltzen ginen, eta berogailurik gabe, genuen, halako egurrezko estufa txiki bat, eta horrekin berotzen genuen, baina, gelda handiak ziren sarritan, eta ez ziren, horren bestelako berotzen. Orduan, nire oroitzapen hori, hasierako oroitzapena hori da, ez? Baldintzak kaskarrak benetan, bai. Eta polita zen ere, zen eta jo, ilusio horrekin jende dexente joaten zen, eta gu baginen, Hiriberrin adibidez, bi nivel ezberdinak. Erronka handia izan zen, baina egia esan, indarrez hasi ginela, lehenengo urtea, claro, pixkat martxa hartzea izan zela, baina denborarekin ja, Aezkoa, Arroibar eta Auritz artean, 4-5 talde sortu genituen. Gaur egungo egoera, nik dakidanez oso egoera potentea da, bai? Bailara guztietan daude taldeak. Nire euskera ez da zuzena, batzuetan akatsak egiten ari naiz, baina, ahal dut hitz egin. Jendearen arteko hizkuntza harremana ere bai sortzen da, ohiturak. Ze hor momentu batean elkartzen gara jende desberdin asko, eta herrian adibidez, ni igual Ebarekin ez dut hitz egiten, ez dut harreman handirik, adinagatik, interesengatik, ez dakit zerengatik, baina ja urtero, garai horretan, konpromiso, elkar ikusten dugula, parte hartzen dugu hainbat ekintzetan eta ja harremana sendotzen ari da hizkuntza euskaran. Egia da gazteen artean komunikazio hori ere askotan ematen dela. Batzutan, momentu batzutan euskara hutsean, beste batzutan euskañol horretan edo ez dakit nola esan, ez? Hitz batzutan hori ere bai ikusten ari gara belaunaldi berri hauetan. Hitz egiten dugu euskeraz, kalean, eskolan, eta horrela, etxean baita. Espero dugu ere mantentzea, ez? Eta, bueno, pues, batez ere bada importantea gazteak inguratu direlako, berreskurapen horretara.